Hasi aurretik, oharrik edo. Ez. Vamos, vamos! Lagunok, azkenean gertatu da. Estamos. Ba, ikuste oso ondo ez. Aste honetan, zoratzen hasi gara. Aizpak! Benetan? Beti da Bai, nik. aizpak beti danik. Bai. Kirol zale, ez dakit, bazareten. Egin edo ikusi. Egin edo ikusi, zeitzezu, Joseba. Bade zuzteak. Agian urduritasuna izan daiteke. Bainatek ostia da, Simonek. Telaiz etorri gaitugi. Silla faltan hemen, Bai, Ia ju naiz, bai. Edo beste zerbait. Galdera unibertsal, nori etzaizkio gustatzen tition batzuk? Bai, titia esan du. Baina eruglio, aserretzen hasi da. Zaldunak ze esaten du? Zaldiari. Ez? Animo. Naizek nahiago animo esan zaldiari. Animo, ondo ari zara, etxe horri. Ez ikutu titiburuak badazo da. Eroglio, aserretzen hasi da. Katua be bai? Izorra da itezela biak. Beste minutu batez luzatuz gero, Gorka eta Joseba, negarrez azteko joria joa. Baina, bai, benetan. Ez dakit idazki. Joan naiteke etxera, mesedez. Ba, zoratu, Hori da, kalapartan. Eskerrak beti lehiatzeko grina dagoen hemen. Zer emateko prest zaudete? Dena. Dena. Magmikel badoa. Zaldi pintxo baten gainean. Eta bitu gauzak zer din? Urrengo astean, gehiago.